Otsailaren 25-tik martxuaren batera ospatuko doguz Lekitxoko Aratustiak. 82 urtetik gorako herritxarren etxietan ke detektagailuak ipiniko dira. Aldundiak eta udalak akordizo bat sinatu dabe saihesbideko lurrak Lekitxori emoteko. Aratustiez gain, sinema, kirola eta martxuaren sortzilarekin lotutako hainbat ekintza edukiko doguz hurrengo egunetan. Bilar, Erresuma Batuan kokatuta dagon depresio gune sakon batek olatu handiak ekarriko gaitzuz. Ondorioz, abisu hori gagoz. Aratustiak bueltan dira. Iazko etena eta gero, bilar bertan kalejirak, musikia eta giro aparta berreskuratuko dira barriro be. Egitarauari dagokizonez, Barejakuan, askotz gaua txikiteo kantaua eukiko dugu. Zapatuan, Aratuste alai estudiantinien kalejirak, musika bandien kontzertua, etorkizuna dantzataldien kalejiria eta txarangen musiki eukiko duguz. Astelenian, itxaropenako txistularizak kalejiran egongo dira. Eta azkanik, martitzen goizian ikastetxiak kaleri kale ibiliko dira, euren mozorruak erakusten eta eguerditzan ikuskizunak egingo dabez. Arratzaldian, umientzako antzerkiza egingo da plazan eta iuntziak girotzeko elektrotxaranga bat ibiliko da kaleri kale. Egitaraua ikusgai daukazue Lekitxoko udalaren webgunean eta sare sozialetan. Osasun egoeria lasaitzuta gero, Aratustiak ospatzia posible da, baina ezin dugu ahaztu, oraindik be, segurtasun neurriak betetia ezinbestekoa dala. Adinekuen segurtasuna eta bizikalitatea hobetzeko asmoz, 82 urtetik gorako lekitxarrak etxietan zutiak saiesteko ke detektagailu sistemia ipintzeko aukeri eukiko dabe. Proiektu hau, azkan urtietako jarraipena da. Zerbitzua debalde da herritxarrentzako eta kostu osua udalak hartuko dau bere gain. Beraz, onuradunak ez dabe ezer ordaindu biharko. Egitasmonek bigarren helburu bat be badauko, etxeko ebakuazio plana itxia. Nagusi batzuk, mugikortasun arazuak daukenez, ebakuazio harin bat einalizateko garrantzitsua da erreakzio denborak murriztia. Egitasmo oneri esker, gainera, erabiltzaileak bihar dabezen beste zerbitzu sozial batzuk be detektaten dira. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Lekitxoko udalak saihesbideko lurrak Lekitxori emoteko akordizua sinatu dabe. Hitzarmenaren bidez, gune horretako lursail batzuk herriarentzako eskuratu dira eta oinezkuentzako ibilbide berdia osatzia lortuko da. Ibilbide berdiaren proiektuak 2 gune hartuko dituz. Alde batetik, eluntzetatik aparkalekuetara doian bidea, hau da, garai bateko izpasterreko bidia san eremua, oinezkuentzako ibilbide segurua bihurtuko da. Bestalde, arropain eta bidegorreza lotzeko asmoz, oinezkuentzako bidia egokitzuko da. Honegaz, Lekitxo inguratuko daben erastun perimetrala amaitzu da, ibilbide berdia osatuta eta gaur egun oinezkuentzako bide segururik ez dauken zatizak seguru izateko egokitzu dira. Aratustiez gain, hurrengo egunetan, hainbat ekintza eukiko doguz. Hasteko, bilar bertan, txakurren jaubiakin batzar egingo da, euren iritzizak ezagutu eta kalian batu barik izten dirazen txakurkaken arazuari irten bidia topateko. Bestalde, Lekitxo Euskal Zine Bilerak eta Bilboko zinegoak jaialdizak alkarlanian martxuaren 3 eta 4, arratzaldeko 7 Bilboko Gailes Bitrans zine jaialdiko film esanguratsuenak proiektatuko ditu. Gaztientzako aisialdi zerbitzua be zabalik egongo da hurrengo egunetan. Gazteguniak martxuaren 3tik 6 bitxartian zabalduko ditu bere atiak. Bertan, 6 eta 16 urte bitxarteko gaztiak alkar ezagutu, jolastu eta denporia batera pasateko aukeri eukiko dabe. Izena emoteko azkan eguna,
martxuaren 1 izango da. Emakumeen nazioarteko egunagaz lotuta, martxuaren 4tik 8 bitxartian, emakumeak hitza eta bizitza erakusketia eukiko dugu eskolapearetuan. Azkanik, Legitxoko mendi martxia maiatzaren 14an egingo da, eta hurrengo astietan jakinaraziko da izen ematia noiz hasiko dan. Beraz, adi. ¿Sabes quién soy? Sí. ¿Y sabes quién es mi novia? Barbra Streisand. Bárbara Streisand. Sand. Sand, sí, como la arena, la del océano, la de la Barbra playa. Streisand. No, es Streisand. Sand. Likorize pizza. Alana Kane eta Gary Valentineren istorioa da. 1973an San Fernando haranean elkarrekin nola hasi, irten eta maitemindu ziren kontatzen duena. ¡Amarable! ¡Claqueta! ¡Acción! ¡Ya voy, Nancy! Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur fronte hotz baten ondorioz hodeiak ugaritsu egin dira eta euri apur bat behin dau. Temperatura maksimuak nabarmen bajatu dira. Bihar goizian goiz euriz egingo dau, baina orduak aurrera inala atertuz joango da eta arratzalderako ostartiak zabalduko dira. Maksimuak 2 gradu bajatuko dira eta iluntzian temperaturak nabarmen egingo dau bera. Adi, itsasuan egun osoan ziar 4 metrotik gorako olatuak eukiko doguz eta ondorioz abisu hori jangagoz. Zapatuan, goizaldian, oindik be hodei arrastoren bat geratuko da. Egunaren gainerako orduetan urdingune zabalak gailenduko dira. Hego-ekialdeko haize biziza ibiliko da eta temperatura maksimuen igoeria lagunduko dau. Domekan, antzeko giruagaz esnatuko gara. Arratzaldetik aurrera, izan leike haizia iparreki aldera aldatzia eta horrekin temperatura minimuak bajatu egingo dira. Hurrengo astia giro egonkorragaz eta epelagaz hasiko dugu. Guazen argazkizakin. Florandoinek cumulonimbus hodei honek bialdu gaitzuz itsasotik. Amaitzeko Ziprik astelenian bialdutako olatuen bideo honegaz bagoiaz. Kontuz bizar olatuakin abisu hori jangagoz eta beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo aster arte.